Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria, Birgit Fischer. 18 urterekin hartu zuen parte lehen Olimpiar Jokoetan. Piragusta gazteena izan zen eta aurrezko domina lortu zuen. Ordutik, 6 Olimpiar Jokotan hartu du parte eta guztietan lortu du urrezko dominaren bat. 8 hain zuzen ere, 4 zilarrezko domina ere baditu. 1984ko jokoetan ezin izan zuen parte hartu. Ekialdeko Alemaniak boikota egin baitzien jokoei. Horrez gain, 2 aldiz utzi du piraguismoa, eta 2 aldiz bueltatu da goi mailara. Lehendabizikoz, 1988an, Seulgo Olimpiar Jokoak eta gero, Alaba jaio ostean. Bigarrengoz, 2000. Urtean, atxeden hartzeko. 2003an, dokumental bat grabatzeko kaiakean sartzeko eskatu zioten, eta hori nahikoa izan zen harrapiztu eta lehiara itzultzeko.